Pirineoetako bidea ekimena egin zuen gure esku uztailaren 2an naziotasuna erabakitzeko eskubideen alde, Euskal Pirineoetatik herrialde katalanetarainoko bidea argituta. Adi mendia egokitu zitzaien aiaraldearrei, eta 100 lagun inguruk hartu zuten ekitaldian parte. Guztira baina 300 mendi elkartu zituzten argi fokuekin. Horietatik 81 gailur eta 73 gune Euskal Herrian. Ezen izan ordea eskualdean herritarrek eginiko ekimen bakarra. Izan ere, Amurrion guk eskulturaren inguruan elkartu ziren babesa adierazteko, eta Oroskon, Oderiaga eta Kurtzegain bitartean egin zuten deialdia, lainoagatik bertan bera utzi behar izan bazuten ere. Autobusez zein ibilgailu propioetan bertaratu ziren aiaraldearrak Adiren Maganera, eta elkarrekin osatu zuten bidea. Tontorrean ekitaldi laburra egin zuten gailurrak argistatzeko erronka beteta.